6 urte bete dira Gernika bombardeatu zutenetik. 1926ko gerrako gertakari nagusietako bat izan zen Gernika Lumoko bombardaketa. 1927ko apirilaren 26an Alemaniako Kondor Legioak eta Italiako Aviazione Legionarioak Bizkaiko herri hori bombardatu zuten merkatu egun batean. Eraikinen 95 suntsitu zituzten osorik eta beste asko kaltetu. Iaz, bidali zuen lehenengo ordezkaria Espainiako gobernuak eta lehenengoz ere gaitzetsi egin zuen bombardaketa. Aurten, Feliz Bolaños Espainiako presidentetzarako eta Memoria Demokratikorako ministroa joan da oroimen ekitaldietara. Arratsaldeon, esan bezala 96 urte dira Alemaniako Kondor Legioak eta Italiako Aviazione Legionarioak Gernika Lumo bombardatu zutenetik eta Ibon Meñika Gernika Memoriaren lekuko plataformako kide eta Lander García Martxoak 3 elkarteko kidearekin hitz egin dugu. Meñikaren esanetan, aprilaren 26a memoria egiteko eguna da. Apirilen 26a noski memoria eguna da eta nondik gatozen ulertzeko eta zabaltzeko egun bat eta izan behar da, baina memoria egunez egun egiten dan zerbait da eta modu askotan egin beharreko dela, ez. Orduen gu beti saiatzen gara putzuet fokoa zabaldu, begirada baitera altxatu, bestelako memoriari heltzeko bideak jorratu, eta horrek guztiaren bitartez apurtzue memoria kolektibo, herritarra eta larrikatzaile baitere txertatu, ez. Eta atzo hezkuntza akordiotik urtebete pasatxu igarota eta zenbait eztabaidaren ostean Eusko Jaurlaritzak Gobernu Kontseiluan onartu zuen hezkuntza lege proiektua. Irailean ezagutarazi zuten lehen zirriborroa eta arrabotsa eragin zuten zeinbait gaik, batez ere euskarari, segregazioari eta sare publikoaren eta itunpekoaren presentziari lotutakoek orain testuari zenbait aldaketa egin dizkiote, esaterako zehaztu dituzte Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoko eskolek oinarri gisa eduki beharreko printzipioak. Hezkuntza lege proiektuaren helburu nagusia da Euskadiko ikasleen ahalik eta hezkuntzarik onena eskaintzea. Kalitatezko hezkuntza, integratzailea, aukera berdintasuna eskaintzen duena, euskalduna, eskola publikoa funtsezko zutabe duena eta berrikuntzaren aldeko apostu sendoa egiten duena. Egungo erronkei erantzuna emango dien testu berri bat, baina begirada etorkizunean jarria izango duena. Gero eta prestatuago eta kohesionatuago dagoen gizarte baterantz aurrera egiteko beharrezko tresnak eskiniko dizkigun testua. Sebas Etxaniz euskal presoa baldintzapean aske utzi dute 20 urte eta erdi espetxaldian eman ostean. Etxerat elkarteak jakinarazi du 80 urte beteko ditu aurten eta EPP-ko kiderik helduena da. 2019an bete zituen zigorraren 3 laurdenak. Etxanizi 2020ko uztailean eman zioten 3. gradua. Bilabonako espetxetik Matutenekora leku aldatu zuten eta horren aurretik hainbatetan ukatu zioten 3. gradua baimenik ez duelako izan, aldi berean baimenak ukatu izan zizkioten 3. graduan ez zegoela argudiatuta. Azaroan Espainian hitzarmen berri bat erregistratu zen. Sukaldaritza modernoko markak izenekoa eta patronalak jatetxe kate handietan eta haien frankizietan aplikatu nahi du ostalaritzako hitzarmenaren ordez. Horrek beste murrizketa batzuen artean 40 inguruko soldata murrizketa dakar, hori salatzeko protestak egin dituzte gaur hegoaldeko hiriburuetan. Eskatzen duguna da, hemen lan egiten badozu, hemengo lan baldintzak aplikatzea, hori da Bizkaiko hitzarmena aplikatzea, eta ez estatu mailako hitzarmen bat sinatuta komisione sujete eta fetikorekin.
ulertzen dugu patronala gure dauena da, egin da, amengo langileen lan baldintzak prekarizatu albada gehiago, elak da zigak, hitzarmen hori inpugnatu egin dugu, gaur dekogu epaiketa, audientzia nazionalean, eta lau herrialdetan, Euskal Herriko lau herrialdetan, kontzentra bat egin dugu. Orduan gure dugune da, amengo langileen lan baldintzak bermatzea. EITB Kiurretan zuen egoitzan Osakidetzarako biltegi zentralizatu bat martxan jartzeko eta esku pribatuetan usteko egitasmoa bertan behera uzteko eskatu dioelak Lakuako gobernuari. Sindikatu honek azaldu duenez, duela 20 egun eskas jaso zuten 2026tik aurrera martxan egongo den egitasmo horren berri. Salatu dute, ohi bezala Osakidetza erabateko opakotasunez ari dela proiektu hori garatzen eta gaur egun arte ez duela horri buruzko informaziorik igorri. Eta kulturan Arantxa Urreta Bizkaia idazleari emango dio 111 akademiak urteko saria. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Gaurkoan Gernikako bonbardaketaren 86. urteurrena izpide, ordezkari politikoen adierazpen Gernikako bonbardaketaren urtemugaren inguruko egitarau zabala egiten ari dira. Gernika! Izan arren, zaurituak, bere jaioterik ekolun, gogora esan, alberte moskun, Gernikaldea, bombaketatua, aritzarrak, zotek dirau, da iztidau, usteltzen egon, gaur bakor batzuen ikusten. Gernika, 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 geure buruak, Nazara, zinamako gerrak, eta gona, ingresak Palestina, sortu zuten, buka, ezin ez duguta, gaur dakuzan, bukarian, Dios bomba Palestina regain, gaur dakuzan, bukarian, Dios bomba Palestina regain. Libertad, revolución, 90 urtea, hogeita penbatzu, revolución, bestonte bat, ez besterik, Gernika, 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 Gernika. Aurten, Felix Bolaños, Espainiako presidentetzarako eta memoria demokratikorako ministroa joan da gertatutakoa oroitzeko ekitaldietara. Pedro Sánchez, Espainiako gobernuko presidenteak atzo senatuan iragarri zuen Gernika memoria leku izendatuko dutela, bonbardaketaren izugarrikeriagatik. Horrek, erreakzio ezberdinak eragin ditu tartean, Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariarena eskertu egin du ministroa omenaldira joatea, baina egindako mina aitortzeko eskatu dio estatuari. Urrats positiboa da, zalantzarik gabe. Baina, arraroa zirudien, 8 hamarkada baino gehiago eta 55 urte baino gehiago behar izatea demokraziaren garaian lehen urrats hori emateko. Populazio zibilaren aurkako eraso horiek ez ziren inoiz ere gertatu behar, eta estatu demokratiko bati dagokio eta bere gain hartu behar du errekonozimendu hori.
Gai izaldatuko dugu orain izan ere hezkuntza akordiotik urtebete pasatxu igarota eta zenbait eztabaidaren ostean atzo Eusko Jaurlaritzak Gobernu Kontseiluan onartu zuen hezkuntza lege aurreproiektua. Eusko Jaurlaritzak hezkuntza legearen aurreproiektua akordiotik urtebete igarota eta zenbait eztabaidaren ostean onartu du. 2022ko irailean ezagutarazi zuen lehen zirriborroa eta zenbait erreakzio azaldu ziren, batez ere euskarari, segregazioari eta sare publikoaren eta itunpekoaren presentziari lotutakoak. Aste honetan aurrera eraman duten testuak zenbait aldaketa biltzen ditu. Orain tramiteekin hasi behar dalakoa, baina sailburuak ez du argitu legegintzaldi honetan onartuko ote duten. Entzute eta eztabaida prozesu mamitsu bati amaiera eman diogu. Orain, legebiltzarraren analisi eta eztabaida egiteko unea iritsi da. Euskadik lege gaurkotu bat izan dezan, modernoa eta guztion zerbitzura egongo dena. Euskarari dagokionez lehenengo zirriborroan bezala lege proiektuak ez du aipatzen murgiltze eredua, ezta ereduen sistema gainditu dutenik ere. Egungo hizkuntzak mantenduko dituztela adierazi du Jokin Bildarratzek. Azaldu duenez, 3 eredu indarrean daude eta 3 izaten jarraituko dute. Bestalde, derrigorrezko bigarren hezkuntza amaitzerako ikasleek B2 maila lortu beharko dute euskaraz eta gaztelaniaz, eta ikastetxeetako irakasleek aztertuko dute. Horrekin batera, ikastetxe bakoitzak hizkuntza proiektu bat izan beharko du. Azkenik testuak dioenez, euskararen hizkuntzen ikaskuntzarako institutua sortuko da. Bestalde, legeak adierazten duenez, titulartasun publikoko eta pribatuko ikastetxeak badaude, eta azken horiek ituntzeko aukera dute. Azkenik doakotasuna balioan jartzen du. Izan ere, azpimarratzen du hezkuntza administrazioak baliabide publikoak jarri behar dituela. Derrigorrezko ikasketak eta doakotzat jotako ikasketak benetan doainik izateko. Horrekin batera, adierazten duenez, ezin izango dute kuotarik kobratu, ez dela ez dute funts publikorik jasoko. Hezkuntza eragileek, sindikatuek eta alderdiek hezkuntza legearen proiektuaren lehenengo balorazioa egin dute. Kontseiluak esaterako hobekuntzak sartu behar direla azpimarratu du. EH Bilduk ordea balorazio positiboa egin du. Azken urte honetan hezkuntza arloko eragileek eta sindikatuek parte hartu dute eta orain azken testua ezagututa balorazioak egin dituzte. Euskalgintzaren Kontseiluak balorazio orokorra egin du eta kritikatu duenez, aurreproiektuak ez ditu jaso hezkuntza komunitatearen gehiengoak eta sindikatuek euskararen inguruan egindako eskaera nagusiak. Besteak beste azpimarratzen du, 2 hizkuntza ofizialak menderatzea bermatzea helburu gisa zehazten zela eta orain aurreproiektuak bermatu hitza baino sustatu hitza erabili du. Kontseiluak dioenez zehaztasun falta dago eta hobekuntzak behar ditu. Lege honek euskararen aldeko zehaztasun gehiago behar du. Legeak euskara gehiago behar du. Bestalde, sindikatuei dagokienez, elak behin-behineko balorazioa egin du. Sindikatuak dioenez legean azaleko aldaketa batzuk besterik ez dira egin, eta gaur egungo sistemaren betikotzea bilatzen du. Komisiones Obreras aurreproiektuaren aurka azaldu da. Eskola publikoaren kontrako mehatxu bat dela dio. Esteila sindikatuak berri salatu du legea hezkuntza komunitatea kontuan hartu gabe egin dela. Horrekin batera adierazi du segregazioaren aurka ez duela pauso zehatzik eman, dokumentuak ez baituela zehazten itun unibertsala mugatzeko baldintzarik izango den, eta euskarari dagokionez ez dagoela aldaketarik. Labek ordea dioenez legeak sindikatuaren ekarpen batzuk onartu ostean, testua hobetzeko eragiten jarraituko du. Azkenik alderdiek euren balorazioa ere egin dute. Sinatzaileak izan da akordioarenak eta ezagutzea horretik onartuko den testua kezkagarria da. Aukera historiko baten aurrean gaudela euskal hezkuntzaren eraikuntzan jauzi bat emateko. PSEek oraindik zuzendu beharrekoak daudela esan du. Elkarrekin Podemos adierazi du kezkagarria iruditzen zaiola oraindik testua ez ezagutzea. Eta azkenik EH Bilduk balorazio positiboa egin du.
Elkarrekin Podemosek osoko zuzenketa aurkeztuko dio hezkuntza legearen proiektuari. Salatu duenez, Jaurlaritzaren testuak ez du iaz gehiengo zabalez onartutako hezkuntza ituna errespetatzen. Era berean, PSek kritikatu du hezkuntza legearen proiektuak ez diela ezarritako helburuei erantzuten. Erantzunkizunagatik baita ere esan behar dugu osoko zuzenketa bat aurkeztuko dugula lege honen aurrean. Eskatzen diogu gobernuari berriz ere lan egitea. Gobernuak erantzunkizuna dauka ona ekartzeko behardan moduko fundamentuzko lege proiektu bat. Hitzarmena errespetatuko duen proiektu bat. Eta proiektuak honek ez du hitzarmena errespetatzen, ez da fundamentuzko testu bat, eta ez da ezin dio parlamentuari eman horrelako ondatuta eta oinarriak ustelduta dauzkan testu batean. Argi eta garbi daukagu gauza batzuekin ez gaudela oso ados edo gure erreserbak ditugula, gure ustez oso beharrezkoa da lege hau, berdintasun erantzkoateko eta baita ere gure ikasleak alden eta einen emaitza gobiagoak eukiteko. Guretako oso garrantzitsua da, horregatik ez dugu oztopatu lege honen onarpena gobernu kontseiluan eta orain parlamentuan Eusko Legebiltzarrean tramitazioarekin uste dugu hori zuzentzeko aukeri eukiko degula. Eta gai zaldatuta maiatzaren lehena langileak kolpatzen dituen egiturazko krisi betean helduko da. Izan ere, beharginen bizi kalitatea okertzen ari den bitartean kapitalak irabaziak metatzen jarraitzen dituela salatu dute sindikatuek. Maiatzaren lehena langileak kolpatzen dituen egiturazko krisi betean helduko da. Izan ere, langileen bizi kalitatea okertzen ari dela salatu dute sindikatuek. Krisi ekonomiko eta soziala, zaintza krisia, larrialdi krisia, guzti horiek bata bestearen atzetik eta langileen, herritarren bizi baldintzak okertzen, kaskartzen ari dira. Gora egin du gainera egoera zaurgarrian eta pobrezian dauden herritarren kopuruak. Eta bien bitartean kapitalak irabaziak metatzen jarraitzen ditu. Langileak desjabetzen diren heinean, enpresen irabaziak, banketzenak, zaintzarekin negozio egiten duten enpresenak, edo likagai banaketa kate handienak gora doazela ohartarazi dute. Gure gobernuen inakzioa eta bestetik blokeo patronala. Patronalak oztopatzen ditu gaur hitzarmenen negoziazioa. Era berean, M-bata soldaten eta pentsionaldeko defentsan murgilduta dator. Eta testuinguru horretan soldatak igotzeko, prezioak jaisteko eta aberastasuna banatzeko neurriak lortzeko antolakuntza, greba eta borroka sindikalaren garrantzia nabarmendu dute sindikatuek. Zere, azpimarratu nahi dugulako borroka sindikalaren eta grebaren balioa. Borroka sindikala eta greba lotuta daudelako lorpenekin. Ez dagoela eraldaketarik patronala eta instituzioak horretara behartu gabe. Ez dagoela eraldaketarik konfrontaziorik gabe, aktibazio sozialik gabe. Euskal sindikatuek bakoitzak beraletik deitu dituzte langileen nazioarteko eguneko protestak. Elak borrokan irabazteko lopean mobilizazioak egingo ditu Iruñan eta Bilbon. Labek berriz 8 protesta antolatu ditu. Baionan, Bilbon, Donostian, Gasteizen, Iruñan, Maulen, Eibarren eta Duteran. Egiteko beste modu bat lopean. Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek baina manifestazio bateratuak iragarri dituzte. Eta soldatak igo, prezioak jaitsi irabaziak banatu goiburupean kaleraterako dira Iruña, Bilbo, Donosti eta Gasteizen. Bestalde, zeretek arrazoi ugari ditugu lelopean protestak antolatu ditu Bilbo, Barakaldo, Donostia, Iruña eta Gasteizen. Bada maiatzaren lehenean, kaleak betetzeko deia gendote aldaketa baten behar aldarrikatzeko eta egoeren erantzule diren patronal eta gobernuei seinalatzeko.
Gipuzkoako probintzia auzitegiak agindu du Arkaitzerrekan 2020an eta 2022an izandako isurketak batera ikertzeko bien artean loturak ikusten dituelako. Gaur-gaurkoz Gipuzkoako hondakinen kontsorzioko zuzendaria eta 4 enpresatako arduradunak inputatuta daude 2020ko maiatzeko isuri toxikoagatik. Gipuzkoako auzitegiak ebatzi du loturak ikusten dituela 2020ko maiatzean eta 2022ko uztailean Zubietako erraustegitik Arkaitzerrekara egindako isuri kutsatzaileen artean. Eta beraz agindu du bi epaitegitan bideratzen ari diren eginbideak ikerketa bakarrean metatzeko, fiskaltzak eta gurasosek eskatu bezala. Ebazpenean auzitegiak fiskaltzaren eskariz isurketa kutsatzeien jatorria zehazteko egindako analisi, ikuskapen eta atestatuan oinarritzen da. Ikerketa geratuta zegoen azarotik auzitegian, ikertzeko eskumenik ez zutela argudiatuta. Gipuzkoako auzitegiak baina ikertzeko agindu dio 5. instrukzio auzitegiari, eta ez dagoela egiterako tarterik. Autoa irmoa da, eta haren aurka ezin da errekurtsorik aurkeztu. Gurasos plataformak positibotza jo du albistea, erraustegia sortzen ari den kutsaduraren ikerketa behar bezala bideratzen duela iritzita. Eta nabarmendu du ikerketa bateratu eta sakonagita lortu dela erraustegiaren funtzionamendu okerrari buruz. Lurpeko eta azaleko uren kutsadura oso larria eta iraunkorra eraginduen funtzionamenduari buruz. Gaur-gaurkoz Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko zuzendaria eta 4 enpresatako arduradunak daude inputatuta 2020ko maiatzeko isuri toxikoagatik. Testu inguru honetan, larunbaten Lasarte Horiatik Zubietako erraustegiraino oinezko martxa egingo dute errausketaren aurkako mugimenduak behituta. Erraustegia airea, ura eta lurra kutsatzen lelopean Okendo plazatik abiatuko dira goizeko 11etan. Agintariei exigitzeko geldi dezatela erraustegia, ez dezatela gehiago hondakinik erre, ez Zubietan, ez Añorgan, ez Bergaran eta ez Inon. Zubietako erraustegiko errealitate kutsatzailea agerian utzi nahi dute. Horren adibidetza jarri dute Arkaitzerrekan gertatutakoa. Kultura arloan Nafarroako gobernuak Irulegiko zona arkeologikoa interes kulturaleko ondasun izendatzea erabaki du. Gune arkeologiko hori gazteluaren hondakinek eta aurreko habitat prehistorikoak osatzen dute. Eta Araban apirilaren 27an San Prudentzio egunaren bezperan danborrada da protagonista. Arabako danborradak probintzia plaza urtero girotzen du, danborrak, maioretak eta kantinerak biltzen dira egun berezi horretan ere. Apirilaren 28an berriz, Armentiako erromeria da gastronomia nagusi egun horretan eta batez ere barraskiloak. San Prudentzio Arabako lurraldearen zaindaria da eta ohorezko jaiak apirilaren 27an hasten dira, hots jaiegunaren bezperan. Egun horretan, arratsaldean probintzia plazan danborradaren erretreta izaten da. Danborrak, maioreteak eta kantinerak biltzen dira eta plaza girotzen dute. 2019an, Jose Maria Bastidak danborrada zuzendaria izateari utzi zion eta Leire Betolatzak hartu zuen lekukoa. Bueno, pues ez beteta, ez? Berri hori izan zen niretzat, alaitasun betetaz sentitu nintzen, eta emakumea izateari, nin beti esaten dut naturala hartu nuela, ez? Azkenean prozesu naturala izan da
danborradan ezakizen bat urte daramat parte hartzen, eta azkenekoa izan da danbor nagusia izatea, ez? Eta lehenengo emakumea naiz, baina, bueno, erreferentea bezalakoa, emakumeak erreferente bezala ikusten banaute, ondo, hobeto, emakumeak behar ditugu erreferenteak. Eta hartzen banaute erreferente bezala, oso ondo. Bueno, ni hasi nintzen, danborrada txikikoen, eta nire aitak elkarte batean zegoen, nire aitona baita, eta esan zidaten, nahi alduzu parte hartu danborradan, eta hasi nintzen horrela, Apirilaren 28an berriz, erromeria egiten da Armentiako zelaietan. Jai giroa maiatzaren batera arte luzatzen da. Egun horretan, estibalizko santutegira igotzen da. Santutegian patata tortilla lehiaketa, Euskal Herriko kirolak eta urrezkoa eta dantza txapelketak antolatzen dira. Danborrada hunkigarria izan zen, ez? Azkenean, emozioz beteriko eguna izan zen, berriro aurpegiak ikustea, beste jendearekin topagunea izan zen, ez? Ez dakit, azkenean 2 urte pasa ziren, entzegurik gabe, hemen plazan egon gabe, jo gabe, abestiak entzun gabe, izan zen hunkigarria. Bueno, 250 pertsona edo ateratzen gara danborradan, gutxi gora bera, Baina maite dugunok San Prudentzio jaia, Armentiako erromeria edo danborrada, da gure data seinalatua, garrantzitsuena. Bizitzen dugu, urtero gure jaia San Prudentzio bizitzeko, Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Jon Rementeriaren Gernika bizirik kantuarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hoiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Gero arte. Erbesteratutako aspiraturiko hizkuntzak, jazarritako nortasunak, errausturiko duintasunak, inauziriko etorkizunak, keak oroitzen digu, suak pizturik dirauela, keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Berreraikitako bizitzek, berriz landatutako ametxek, iraupen ohitura berriek, menderak aitziren pertsonek, keak oroitzen digu, suak pizturik dirauela, keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Keak oroitzen digu, suak pizturik dirauela, keak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Earrizko hormen, azpian lurperatuen, markadetako izkiltasunak diosku, ozen egian mutu dirauela, azaleratu behar dela, lau haizetara
pizturik